Honen bestez laugarren hitzaldi edo ponentziari bide emango diogu, Eusgara, izenburutzat, hau du, Eusgara hizkuntza balio erantzi arratiako enpresen garapenean elkarlanaren emaitza, hizlariak 3 izango dira, Arkaitz, Iratxe eta Miren, Arkaitz Bernaola, Zulaibar arratiako lanbide ikastegiko kidea da, sartu zaitez bildurri gabe, Iratxe Goikoetxea berriz, Errota fundaziokoa, eta azkenik Miren Madariaga, Aize Aekako kidea. Jakizue, Euskara egitasmoa berez Lemoan sortu zela eta sortu ezkero inguruko arratiako gainerako herrietara zabaldu zela Eusko Jaurlaritzaren eta Bizkaiko Foru Aldundiaren arteko elkarlan baten ondorio da eta gaur egun 12 enpresekin dute akordioa hitzartua, beraz euren esku utziko zaituzte. Eskerrik asko, Asier. Egunon, da eskerrik asko danori, batez be gonbidapena jaso dugunoi eta gure proiektu txikie hemen aurkezteko aukera izateagatik, ezta? Bueno, berak Asierrek aurreratu dutzu gure proiektuen egitasmoan izena Eusgara da. Bai, Eusgara hitz joko bata, berez Euskara eta garapena biltzen dituena, eta zergatik hau? Arratiako enpresatan zerbitzua eta beharra euskaraz nahasten dugu zelako. Hau da, garapen sozioekonomikoa eta hizkuntza elkarlanean. Beharra arratieraz berez da lana. Guk euskalki berezi batekogu, gutzat oso estima hue, arratiera dana, eta nik batzutan batura zengo, beste batzutan salto batetik bestera. Eta, zer da Eusgara? Eusgara berez da arrateko enpresei zerbitzua eta lana hobetzen laguntzeko egitasmoa. Errota Fundazioak bideratzen duena. Errota Fundazioa, beste agente berri bat. Zer da Errota? Errota da arrateko garapen sozioekonomikoa bultzatzen duen fundazio publiko pribatu bat. Ni neu bere koordinatzailea naiz. Eta proiektuaren, buru edo esango naunke holan kakotxartean. Da proiektua zer da? Hizkuntza kudeaketa hobetu eta euskararen erabilera handitzeko zerbitzuak eta laguntzak eskaintzen dizkio enpresari. Eta zelan egin dugu hau? Enpresa bakotzak bere ritmoak, bere erronkak, bere helburuak daukaz eta guk gure zerbitzua enpresaren behar izanetara egokitu dugu. Orduan, azken finean da, aholkularitza zerbitzu bat ematen zaio enpresari bere helburu erronkak eta bete beharrak berak ezarritako neurrian betetzen laguntzeko. Da zer da, ze aukera eta ze zerbitzu eskaintzen zaizkio enpresari. Alde batetik, enpresaren irudia, rotulazioa, publizitate eta ingurune digitalaren inguruko zerbitzu hizkuntzak hobetzeko aukerak eskaintzen zaizkio. Baita, bezero eta herritarrekiko, ahozko eta idatzizko harremanak hobetzeko baliabideak ere. Bestalde, lan hizkuntza hobetzeko aukerak ere eskaintzen zaizki. Hau da, langileen artean, hauren bai idatzizko zein ahozko komunikaziorako baliabideak, administrazioarekin egiten dituzten harremanetarako, baita pertsonen kudeaketan erabiltzen diren dokumentazioan laguntzen zaie, adibidez, nomina bat, nomina bat, enpresa gehienetan, ez dut izango denetan, baina askotan, erderaz egiten da. Nomina hauek euskeraz egiten eredu bat egin zaie euskeraz, eta proiektuan sartuta dauden enpresak eredu hau erabiltzen dute. Egunerokotasunean haurek dituzten behar izanetara egokitutako aholkularitza da, azken finean. Arratia, ez dakit, gure aurrekoek aier aldetik zetozen da, ez dakit, arratia ere oso ezaguna den erkidegoan edo ez, kokatuko gara, behitu. Hau da Bizkaiko mapa, eta hor koloretan gure eskualdea, Arratia eskualdea. Arratia berez 8 udalerriz osatuta dago,
Arabako mugan gaude eta Bilbotik etorri eta Gasteizerako bidean aurkituko ditugun herriak horiek dira. Bedia, Lemoa, Igorre, Dimarantzazu, Arte Aratza eta Zean hori. Guztiz, 187 kilometro karratuko azalera dauka, baina 13.000 biztanle baino ez gara bizi. Aiarako komentatzen zuten 55.000, bueno, gu erdia baino gutxiago. Eta 8 udalerri. Honek zer suposatzen du? Bizkaiko biztanleriaren 1,2. Eta Euskal Autonomia Erkidegoko biztanleriaren 0,6 baino ez gara. Baina, bueno, onarteldu gara behintzet. Zer esaten dute datuek? Datuen arabera, 100ko biztanleriaren 93 euskalduna edo ia euskalduna da. Eta datuak hau esan da, behar izan bat egon da enpresetan euskera zerbitzua sustatzeko parkatu? Bai. Sarreran esan digu Aztiarrek, egitasmo hau Lemoako udalean sortu zen, 2016an. Beraiek egin zuten da hausnarketan, konturatu ziren, gure gazteak hezkuntza zikloa bukatu eta lan mundura sartzen ziren une horretan, harremanetarako erabiltzen zen hizkuntza gaztelera zala, ezta? Da hori zergatik. Zenbat ordu pasatzen dugu lanean. Azkenean gure harreman sozialak ere lan munduan egiten dugu. Eta erdera kutsua edo, ez? Azkenean horrez gain, herri mailako ikerketa bat edo proiektu bat egiteaz aurrera pauso bat eman zan, ikusita arratian, bertako biztanleriaren 100 bat bertan lan egiten dauela. Hau da, Lemoako biztanleak, Igorren ondoko herrian lan egiten dauriela, edo Igorrekoak artean, orduan, hau horrela izan da, erabaki izan beste udalerrietara proiektua zabaltzea. Beste 7 udalerrietara. Eta, 8 udalerriek, baietz, proiektuarekin aurrera. Behar izan hori ikusten zen. Baina zelan bideratu, denok prest proiektua aurrera eramateko, baina zelan bideratu. 2017ko maiatzean, Miren etorri zen Ateioka errotara da ezaosten. Proiektu hau bideratu nahi dugu, eskualdeko proiektu bat izango da. Naiz eta errotak garapen sozioekonomikoa landu zelan ikusten dozu. Eta, egia esateko, gure errotako ikuspegian lehenengo hitza euskara da. Orduan, guretzako euskara da, beste lan hildo guztiak zeharka batzen dituena. Orduan, guztiz baietz, ados. Eta horrela izan da, maiatzetik arrazita, hasi ginen, 2017ko maiatzetik hasita, hasi ginen ja proiektuaren oinarriak, helburuak, erronkak definitzen. Baina, guk bakarrik indar gitxi. Beste pauso bat. Administrazio publikoak, ezta? Udalak bagenituen gure alde, baina beste aurrera pausoa behar genuen da Bizkaiko Foru Aldundira joan ginen. Bizkaiko Foru Aldundiak, baietz, proiektu polita, gauzak egiten dira enpresa munduan, baina, begionez eta hartu zuten, eta laguntza batez be ekonomikoa behar genuen, eta konpromiso hori jaso genuen, 2 urteko proiektua hasi genuen orduan. Bizkaiko Foru Aldundiaren baietza jaso eta gero, gorago Jaurlaritzako atea jo genuen. Eta Jaurlaritzak bebai, Josune Zabala izan zen gure interlokutorea, eta Josunek be baietz. Orduan, lehen esan duguna, edo gaur uste dut, islari guztien ahoan entzun duguna, elkarlaneko proiektu bat jaio zen. 3 mailakako proiektua, eta hemen dago mapa. Azkenean 8 udalak, Bizkaiko Foru Aldundia eta Jaurlaritza. Lankidetza gabe, norberak bere kabuz
indarrasko egin dezake, baina oso helmuga estua dauka. Orduan, bagenituen proiektuaren helburuak definituta. Helburu horietara heltzeko ekintzak zehaztuta, lantaldea definituta, enpresei eskatu behar zitzaien gutxienezkoa ere adostuta, eta zer egin genuen. 2017ko azaroaren bukaera uste dut izan zala, Euskararen nazioarteko egunaren inguruan, proiektua aurkeztu genuen. Ben daukazu argazkia, proiektua aurkezteko gure eskualdean dagoen lanbide heziketako ikastetxean egin zen. Hemen administrazioaren presentzia, bertako enpresak, eta momentu hori aprobetxatu genuen, azken finean gure bezeroak izango zirenei proiektua aurkezteko, ezta? Eta, hemendik aurrera, proiektua aurkeztu eta gero, kontratazioa bideratzen hasi ginen, eta 2018ko martxoan, sinatu genuen, azpikontratatutako aholkularitza zerbitzuarekin, lanean hastea. Eta, ni momentuz pasako dizuete Mirenekin, zebera izan da egunerokotasunean enpresekin eta lan egin duena. Zein da? Eguerdion. Ia, Irribarre Bategaz betiko moduen gure metodologiaren oinarria, Irribarre Bategaz gauzak hobeto saltzen dira. Bai? AISEAEK izan zen azpikontratatutako zerbitzua eta bi teknikariari gara bertan lanean, Andoni Hortidau eta biok. Gure metodologia bada AISEAEKak duen oinarri metodologiko batean oinarritutakoa, eta egin duguna izan da gure eskualdera egokitu. Orduan badakigu Gipuzkoan eskualde pare baten edo metodologia antzekoa dagoen egitasmo pare bat badaudela. Badazpadan antzekotasunak eta ikusteko. Orduan, metodologia esan dut, irribarre bat, enpresari egingarria dela ikusaraztea. Ze egunerokoan txertatzea, hizkuntzaren garapena, ez jakie erraz egiten. Nahikoa deki hauren egunerokoagaz, gainera hori zeharka ere kontuan izateko. 5 pausotan egiten dugu. Lehenengoa, teknikariekaz harremanetan jarri, enpresaren egoera aztertu eta beharrak identifikatzen dira, diagnostiko bat, eta horretan oinarrituta lehentasun eta ekintza bide zehatz bat proposatzen jako enpresari, eta gero enpresak berak bere egunerokora zelan moldatu, horren arabera egokitzen dugu proposatutako hori. Eta behin hori adostuta hitzarmena sinatzen dugu. Hitzarmena sinatu eta gero lankidetza gauzatu. Eta horretan ari gara momentu honetan 12 enpresagaz. Esan behar dugu, 3. puntuan 13. bat dauela, eta falta jakuna da hitzarmena sinatzea. Orduan, azkenengo 2 astetan bat gehiago. Eta gero azkenik, hori izango daia abenduan, edo azaro-abendua bitartean, lankidetza ebaluatuko dugu, eta horretaz gain, prozesuan zehar, lantalde zabal edo eta publikoan parte hartzeko aukera be eskaintzen jakie parte hartzen daurien enpresei. Guk ematen duguna, aholkularitza eta informazio zerbitzua, debaldekoa da gurea. Eta enpreseri holan esaten jakie. Guk gauz zuen bidelagun izateko, guk aholkuak emango dotzueguz, guk euskarriak eskura ipiniko dotzueguz, eta zuen lana izango da hori aurrera eramatea. Baina beti be gure laguntzagaz. Eta hori da importanteena. Ez dala hitzarmena sinatu ordeko txostena eta eizu zeure bidea, baizik eta bion artean adostuko dugu dana, eta bion artean
egingo dugu bidea. Bai, euskara zerbitzua, errota, eta enpresaren artean. Besteak beste, hori diagnostikoak, aurrera pausoak emateko, bidea, hizkuntza zerbitzuak, diru laguntzei buruzko informazioa, baliabideak, euskarriak, eta abar. Hori dana txostenean luze eta zabaldeko zuen. Eta eskatzen duguna oso minimoa da. Badala hitzarmena, hitzarmenagaz batera badaukagu atxikimendua enpresarena, eta hizkuntza eskubidea errespetatzea eskatzen diogu enpresari. Hizkuntza eskubidea, hizkuntza guztiena, ez bakarrik euskararena. Langile guztien hizkuntza eskubidea, eta horregaitik euskara ere hor txertatuko dugu. Gainera Euskal Autonomia Erkidegoan bizi gara eta guk 2 hizkuntza ofizial ditugu, beraz, horiek batez ere. Eta euskara gutxitua izanik, oraindik apur bat indar gehiago emango diogu. Normalizaziorako bidean, bidea danon artean egitea errazagoa delako. Solaskide euskalduna izatea, gure arteko eguneroko funtzionamendu euskaraz da, naiz eta gero gerentzia edo eta bestelako lankideekin ditugun bileretan, agian gazteleraz egin behar dugun, baina gutxinez solaskidea eta gure arteko emailak eta mezuak euskaraz izaten dira. Eta gitzienekoa 8 orduko lana. Hau da, proiektua aurrera eramateko 8 ordu urte batean. Gutxi gora bera langile batek 1.700 eta 50 ordu lan egiten baditu, enpresari horretik 8 ordu baino ez zaizkio eskatzen. Orduan, ez du guzti asko denik. Lorpenak. Hau da, itxaroten egon zaretena, ez? Importanteena. Lehenengo lorpena da proiektu abian jartzea. Eskualde txiki batetik, txikitasunetik, handitasunera, joateko pausoa ematea. Eskualde txiki batek ere, bere egunerokoari aurre egiteko, baditu dituela beharrak eta horrek identifikatu eta aurrera eramateko indarra daukala. Arratien, esaten da, arratieko sekorra, txikerra baino gogorra. Buru gogorrak gara, eta ekin dotxegu egitasmoari, eta aurrera eroaten bagabiz, 15 bat hilabete edo, eta lorpenak, nik lehenengokoa esango nauke, proiektua bera abian jartzea izan dela. Horretatik aparte, hizkuntza politika bateratu bat egin dugu eme ardatza oinarri hartuta. Dokumentu bat, praktikora joan behar gara, oda enpresekin ari galaran lanean, beraz, zer praktikoa literatura eta ez, literatura gian udaletan, administrazioan, baina enpresekaz, praktikotasuna. Eraginkortasuna eta zer ulergarria. Kontuan izan behar dugu, marko teoriko honetan, berba batzuk eta ez direla igual ohikoak beraientzat, eta alik eta ulergarrien beraientzat egunerokoan aurrera egiteko prozesu honetan. Eme ardatza batzuek ezagutuko dozue, orduan guk egin duguna izan da, eme ardatza ipini, eta dokumentuan bertan irizpideak zehaztu, abia puntua eta helburuak. Lehentasunak zeintzuk diren, eta gero horrek kronograma batean markatu. Dena dokumentu bakar batean. Praktikoa. Enpresekin praktikotasuna da eraginkorrena. Eta gero, Euskara Planak abian jartzea eta ibilbide antzekoak. Hau da, enpresa batzuek badauzkate bere lehentasunak, eta zehatz-mehatz zer landu nahi duten esan dute hasieratik, baina beste batzuek esan digute guk proposatzeko ordena koherenteena, zerotik abiatu edo batetik abiatuta egunera zein den ordena logikoena. Orduan, horrek lagundu digu guztiei antzeko programa bat planteatzea, horrela gure laguntza eta zerbitzua zentratuago dagoelako. Eta zenbat eta zentratuagoa egon gauza batean, enpresei erantzutea errazagoa da. Eta hobeto erantzuten da. Eta berari eskura jarri behar zaizkion baliabideak gehiago dira. Eta nolakotasun guztia kontuan hartuta,
bideragarriagoa da beraientzat guk eskainitako laguntza hori. Horretarako denbora asko eraman digunek, baina ikusten dugu oso pauso importantea izan dela. Horretaz aparte, enpresekin kontrastatu genuenean, zeintzuk izan daitezkeen aurrera pausoak emateko lehentasunen ordena eta kronograma, beraiek ere ikusten zuten, egingarria da, bai? Zerbait da erreala, eta egingarria dela ikusten dugu. Hori ere, guretzako hau eginda gero hartutako lana, bada sari bat, ez? Ikusten duzu, egindako lanak ere merezi du izan duela, eta enpresak berak eskertzen dizula. 12 enpresak sinatu dute momentuz hitzarmena, datorren astean edo hurrengoan 13. izango dugu, 13. falta da, eta, esan behar duguna da, enpresengana nola aurreratu garen. Egin genuen zerrenda bat, hasiera baten industria enpresei begirako planteamendua zen, baina ikusi genuen Arratian badaudela zerbitzu enpresa batzuk non eragina duten beste enpresa edo administrazioan. Orduan, zerbitzu enpresa horiengana ere, estrategiko bezala urreratu gara planean sartzeko, egitasmoan sartzeko gonbitea eginez. Orduan hor ikusiko dituzue, denak ez direla zerbitzu industria enpresak. Falta dena bada Areatzako hotela, hotel balneario Areatza, bere izen ofiziala, baina hori ere bai, ikusirik Arratian dagoen hotel bakarra dela eta 30.000 pertsona baino gehiago pasatzen direla bertatik. Orduan hori ere estrategikoa da, Arratia mailan gure hizkuntza ere, batez ere datosena jubilatuak dira eta frantziarrak, bai? Edo frantziatik datoz, edo Mallorcatik, eta baina hala ere, gurea zer den erakusteko aukera bada espazio hori. Proiektu honetan partatzen arrazoia azkenan izin ikusten genule Arrati mailan eta azkenean gizartean generalean enpresateko eragin bat, eta kasu honetan iniziatiba txiki batetik azkenean gure egunein da bultzatu euskararen erabilera enpresa munduan, kasu honetan ilunen. Egoteko hemen Arratian enpresa denak ia altzaten badugu komunitatea eta dena. Gure ikasleen lan praktikak hobetzeko aukera paregabea delako. Eta bai, Arratian euskararen erabilkerari batez be lan munduan bultzakada bat emon nahi dugulako be. Euskara gure artean erabiltzen dugun hizkuntza izanik gure ama hizkuntza eta kalean familiarekin hitz egiten dugu eta erabiltzen dugu, eta hori enpresan ez da islatzen, eta hori izlatza nahiko genuke proiektu honen bitartez. Hemen lan egiten dugunok, euskaldun garenok, jarraitzeko kanpoko bizitza lan esparruan. Nik gukiten dugu zaleginek euskaratuteko negozioa eta espero dut beste Arratiko enpresa batzuk bardintxu egiteko. Euskararen presentzia euskaldeko enpresetan eragotzea. Aprobetxe duguna da, euskara egotea enpresan bertan agerian eta euskaldun giro handiagoa egotea. Fomenta euskaraz herritan eta ia jendea azten bada euskaraz hitz egiten egia. Helburuetakoa dana proiektu guztietako papelak edo artxibak edo prozesuen horriek euskaraz ipintea da, zer behar da zeren guztie. Euskararen presentzie lan mundure batea eta horretarako guteko enpresa askoaz hartu emona, gure ikasleak enpresetara jaten direz, eta sarretan pazten diakune da enpresako jenteak ez dakila euskararik edo ikasleak ezin direla komunikatu euskaraz. Espero dugu esfortzu txiki bategaz lortzea
euskera gure lanean egotea, ez, presente, dokumentotan, ez, modu fisiko batean edo. Bueno, hasi gara kartelak eta euskera zipiniko dugu, danak, gure prozedimentu guztiek euskeratu ingo duguz eta hizkuntza erabiltzea. Lehenengo eta behin, gitzike gauzak eta, hasieran, hasi berba egiten, gero berbatik pasau gauza ofizialago batzutara, eta gu dugu hori lortu. Gitzike jentea euskera mundura bultzatutea. Hori izan da emaitza, hasierakoa. Komentatu gure dugune da, eta, azkenean PowerPointen eta txostenan ipintzea iztu jaku. Baina, arratian egin genuenean, ze enpresetara urreratuko gara edo, zerrenda egin genuenan, 80 bat enpresa eukin ginu zen. 80 enpresa horietan 2.400 langile gitxi gora bera. Eta kontuan eukin behar dugu, enpresa bat bertan bera, kalean itxi ginule, batez be batxeseko pedalako, eta batxeseko pila badara matza hainbat urte euskera planagaz, enpresa traktorea da, eta berak 700 bat langile edekoz. Orduan, gitxi gora bera, 79 enpresa izango ziren, eta guztira 1.700 langile. 13 enpresa hauekaz, eragiten ari gara, 350 langilean baino gehiagoan. Dala, langile guztiaren 120%. Orduan, uste dugu badala azteko nahiko esanguratsua. Praktikaldiena gero Arkaitzek azalduko dozku. Zenba denbora dekogu? Bat bera bez? Eta itxon, datozen... Arkaitza ipatu duzu eta atera inda, ondo induzu Arkaitz. Ni zure ondoan esarreko naz. Bukatzen joan zaituzun, zer? Bai. Interesgarria da oso esaten ari zarena, baina bukatzen joan. Bale, horrengoan 35 minutu eskatuko dugu. Bueno, orduan, 2 hitzarmen baino, 3 izango lirateke, eta erronketako bat bada, hitzarmenak bilatzen ibiltzea baino, nahiago dugu, lehen Mario Zubiakak esan moduan, kantitatea mantendu eta kalidadea handitu. Nahiago dugu, 15 enpresagaz lan egin, 15 horiek benetan horretan zentratu, eta horiek aurrera egiteko bitartekoak eta laguntza ahalik eta ondoen eskaini. Benetan emaitzak eta aurrera pausoak holan arinagoak edo esanguratsuagoak izango direlako. Eta amaitu baino lehen hau, eta hortik aparte, esan gure dut, helburuetako bat, bada, lankidetza hitzarmena 2 urterako sinatu genduan 2018an, 19an gauz, abenduan bukatuko da gure hitzarmena, eta emandako pausoek edo egindako edo hasitako bide honek jarraipena izateko oso garrantzitsua da proiektu honi jarraipena ematea, Eusko Jaurlaritza, Bizkaiko Foru Aldundia, holan hor uzten dut, jarraipena izatea eta ereindako hasi horrek fruituak eta ikusteko behar delako apurtxo bat denbora nahikotxo, beste urte bi gutxienez, bai. Da hori ze, oin Arkaitzeri emango txet, berbea. Ixerita, inbar alduzu? Ixerita? Bueno, horrela. Lehen erronka bat jartzeko eskatu didazue, ez dizuet publikoki jarri, baina ez duzue bete. Arratieraz egin behar zen dutela esan didazu, nik oso gustoko dut, eta nahi baldin baduzu. Saiatu gara. Bueno, ni Arkaitzen naz, Arratiako Zuleibar lanbide ikastegitik nator, eta, bueno, guk apurret kokatuteko zuek, guk deko guz goi mailako zikloak, erdi mailako zikloak, eta oinarrezko lanbide eziketa. Deko guz, ziklo mekanikoak, elektrikoak, eta gero menpekotasun egoeran dauden pertsonai arreta eskaintzen dietenak. Orduen, gure ikasleak, enpresatara joaten direz, bukatzen daurie zikloa eta lanpratikak egiten dauriz enpresatan. Orduen, ze arazoa aukiten dugu? Entzun duzu lehen, 183 arratien euskalduna, joaten dira enpresatara, eta, klaro, enpresatan, instruktorak, oso gutxitan jakiten dauri euskeraz. Orduen, saiatzen gara, ekimen honegaz, saiatuko garena da, horreri bueltean motea. Eta enpresatarako instruktorak, euskaldunak topatzea, ez? Gero, ikustu dituzue,
13 enpresa horren artean gube bagauzela, gube ekimen honetan parte hartuten goaz, gu bagauz ja Uribarri programan, normalkuntza programan, Euskal hizkuntza normalkuntza programan bagauz, eta hau beste Bizkeuz egaz bebai, Bizkeuz ekimenean bebai bagauz, eta hau da beste plus betez. Azkenean, honek dekon hona da, haukingo dugule Miren eta Andoni, haukingo duguz gure atzetik, zaten, zu, venga, egin dozu, hori da, kuioagaz. Eta, venga, plan hau egin dozu, eta, venga, guazen, zelan zabizien, eta beraik egiten dozkuena da, 15 eguneri behin, edo hilean behin, idazten dozku, zelan zabizien. Zelan zabizien momentu horretan, eta, bueno, eta guk, holan be, apurtxu bet, espabila biten gara, ez? Orduen, sortu dugu lantalde bat, eta, bueno, batuten gara astero, eta lana banatu dugu, guk nahiko ondo gauz euskera aldetik, gu irakasle guztiok gara euskaldunak, dekogu pega bat, politikoak gitxi dauz, pega bat dekogu, eta da, gu dekogu oinarrezko lanbide heziketa, hor da ikasleak sartzen dira 16 urtegaz edo, eta horre datoz DBH-etik. Eta horrek gehienak izaten direz frakaso eskolarra aukin dorielako, baina badakizu zein izaten den, zaitik izaten den frakasoa? Bota. Hizkuntza. Gehienetan da hizkuntza. Ze beraiek ez daukate aukerarik etxean euskeraz hitz egiteko. Aukera bakarra euskeraz hitz egiteko dekie eskolan. Eta zer gertatzen da eskolan? Ez dakigu zer pasten da. Baina ez dekie aukera hori, ez direz kapasak euskeraz... Etxean ez daukate aukera? Eta ez, etxean askok ez dauke galdakotik, bebe dauko ikasleak galdako, basauri... Zerratian bertan esan duzuen, laro bere euskaldun zaretela hori benetan privilegioa. Hori da, baina badau beste unekoa, bai dago hor. Orduen, arazo bat izaten da, eskolan, frakaso hauketan da hori hizkuntzagatik. Eta gero etortzen dire gurera, eta guk, bueno, ez da egiten ondo da esatea, baina malguak izaten gara horretan. Guk daukago oinarrezko lanbide heziketa A eredua, edo D ereduan, baina ikasleakaz hartu emon hori batzutan egiten dugu erderaz. Bai, berai sentitzen dira komodo hau. Beti gero euskera erabili behar daure bai, ez? Aurkezpenetan, eta baina gure badauri gurekin hitz egin edo gurekin komunikatu, arazon badekienean, beti saiatzen gara beraien ama hizkuntzara joatea. Horretan apurtzu malguak gara. Eta goi mailako zikloan gertatzen zaigu, guztiz derbeina, dekogu A ereduan daukagu goi mailako zikloa, eta 25 ikasletik bat da erdalduna. Gaiegue. Eta zer pastan da, hor alrebez egiten dugu. Hor erderaz da, zikloa erderaz da, baina ikasleari emoten dutzu aukera euskeraz hitz egiteko. Ze beraiek komodo sentitzen dira. Gaiegoari, gaiegoan ipinte gara ondoan, eta salduten dutzugu, zu, bitu hause esan dago edo. Horrek euskera ikasiko du? Bai, badabil apurka-apurke. Apurka-apurke badabil. Bale? Eta horixe, ez da egit beste... Hor bertan uste maduzu ere ondo ze denboraz gaizki gabiltza. No esan dugu ez dela. Guztore da hor. Geratu da zai. Orduen galderarik ez tegok ez? Ezak, oraindik. Arkaitz Iratxe eta Minen ezan galderaren balduzue? Gose dire danak. Ez ez ematen du, oso garbi hitz egin duzu. Eskerrik asko hiruroi, etortzea dikan. Zuri. Zuri. Zuri.